Arantxa Tapia, ekonomiaren garapena, jasangarritasuna eta ingurune sailburua Eusko Jaurlaritzan, eskerrik asko zure denboragatik eta gu hartzeagatik. Neri gustatuko litzaidake hurrengo galdera egitea. 16 urteko Arantxa zertan zebilen? Zer pasatzen zen bere burutik eta zer egiten zuen? Bueno, nik uste edozein gazte bezala, ondo pasatzeko aukerak aztertzen, lagunekin kalean eta guzti hori, eta ikasketa ikuspegitikan, baneukan buruan zalantza bat, ez da? Beti gustatzen zitzaidan industria ingenieritza, eta hori baneukan aeronautikare eukin un buruan, ingenieritzari lotuta beti ere, edo bestela baita ere pentsatzen duen, agian lanbide heziketa egin, eta azkarrago lan mundura pasa, eta bueno, baita ere merkaturatze hori oso erakargarria zen niretzako, laguna banitun, eta bueno, zalantza horretan bizi nintzen. Askotan entzun izan dute industria dela ekonomiaren edo herrialdearen gurpiletako bat, edo eragilea edo motorea. Zein da realitatea? Guretzako bai, eragile nagusia bai. Baina kontutan izan behar dugu, industria gaur egun ez dela bakarrikan agian pentsatzen duguna altzairua, oso gauza gogorra. Industria baita ere gaur egun ikusten dugu bazuek egiten aizeratena. Nolabait ikusintzunezko gaiak baita ere industriara eramaten gaituzte. Txertoekin ari gera pandemia baten aurrean, horrek ere industria dakar, bideojokoak, adibidez, horiek garatzea horrek ere industria dakar. Orduan, industriak dauka gaur egun ikuspegi zabal bat. Beti ere, hori zerbait egin, interesgarria izango dana. Industria pentsat ez zaharkitua, baizik eta industria moderno bat dago Euskadin, eta nik uste dut hor aukera ikaragarriak daudela. Bai, horrekin lotuta gainera, normalean FPA adibidez, ez? FPAren inguruan aurreiritzi asko egon aldira, gizonezkoei bideratuta dagoela, edota buzo urdineko lanak direla, gaur egun agian, bat atzuria gehiago ikusten dugula. Aurreiritzi horien kontra gazte batek aurkitzen du bere burua batean, eta agian erabaki zaila izan daiteke FPA egitea, unibertsitatea egitea baino. Zer esango zeniokezuk gaur egungo gazte bati, neska edo mutil bati adibidez, horren inguruan dinot, aurreiritzi horien inguruan zer esango zenioke? Erabaki hori hartzeko, adibidez. Nik uste dut, lanbide heziketa badago buzo urdinetan, beti egongo da Euskadin, noski, baina pentsa dezagun buzo urdinetako industria bat. Dana, demagun, makina herramienta, makina bat martxan jartzen nahi gea, baina makina hori programatu egin behar da. Softwarea behar dugu. Hori garatzen duena, ez dauka zertan buzo urdinekin egon behar. Aplikazioak garatu behar dira, iPadetan, gure telefonoetan garatzeko, eta hori lanbide heziketako pertsona batek egiten du, egin dezake eta egiten du momentu honetan. Arantxa, gaur egun gazteok badugu aukera, mugikorretik adibidez, edo ordenagailutik edo edozein lekutik edozer egiteko. Industria adibidez, mugikor batetik egin alda edo... Bai, eta gero eta gehiago egiten ari da gaina. Eta gaina pandemia gaina lagundu egin digu hori ikusten. Hemen garatzen den edozer. Enpresak garrantzitsuak dira Euskal Herrian, etorkizunerako eta orainerako, ezta? Zelan ikusten duzuzuk enpresen posizioa gaur egun edo egoera? Nik uste dut, esan dezuna, erabat garrantzitsua dira. Baina enpresa hitz egiten dugunean beti iruditzen zaigu ikaragarrizko enpresa bat, 3.000 langile dituena eta bar, eta horiek baditugu, baina gutxi. 50-koak baditugu, 10-koak baditugu, eta enpresa sortu berriak. Nik uste dut, halako aukerak izanikan ikusten ari gerana da baita ere enpresa sortzearen aukera. Eta enpresa sortu dezakezu, nahi duzun bezala, edo enpresa handi batean lan egin. Baina nik uste bi aukera daudela, eta ez digula bildurrik izan behar hitz horrei, ezta? Ze badirudi bestela mamu bat bezala ikusten degula, eta ez da egia. Bai, hala da. Bueno, Arantxa, mila esker benetan zure denboragatik eta gu hartzeagatik. Bukatzeko, zerbait esango zenieke gure gaztei gaur hau ikusten ari diren gaztei? Gauza bat erantziko nuke uste badiazu. Eta da, une batean 15-16 urtekin erabaki behar deanean zarregin, lanbide heziketak aukera ikaragarriak ditula, eta ez dela bigarren mailako ikasketa bat, dela lehen mailako ikasketa bat, momentu honetan Euskadin ematen dana, ikaragarrizko lanpostu pila sortzen dituela eta aukerak sortzen dituela, eta gaina gero beti dagoela bidea.
lanbide heziketatik unibertsitatera egiteko, eta alderantziz ere asko ematen dela. Unibertsitatea joan direnak lanbide heziketara etortzen dira hor dagoen esperientziagatik. Beraz, lehen mailako ikasketak dira eta benetan aukera paregabeak ematen dituztenak. Eskerrik asko Arantza eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei.